Zapia, zapia, astindu airean. Zapia, zapia, goian dabil dantzan. Zapia, zapia, koloretako hau. Zapia, zapia, pozik jolasean. Zapia gora, zapia bera, giralde batera. Zapia gora, zapia bera, orain beste aldera. Zapia gora, zapia bera, pauso bat aurrera. Zapia gora, zapia bera, bago asatzera. Zapia, gorde besapean, irakutsi eskuak, zabaldu begiak. Balakizuen ondagoen zapia. Zapia, zapia, astindu airean. Zapia, zapia, goian dabil dantzan. Zapia, zapia, koloretakoa. Zapia, zapia, pozik jolasean. Zapia gora, zapia bera, giralde batera. Zapia gora, zapia bera, orain beste aldera. Zapia gora, zapia bera, pauso bat aurrera. Zapia gora, zapia bera, bago asatzera. Zapia, gorde poltsikoan, irakutsi eskuak, zabaldu begiak. Balakizuen ondagoen zapia. Zapia, zapia, astindu airean. Zapia, zapia, goian dabil dantzan. Zapia, zapia, koloretakoa. Zapia, zapia, pozik jolasean. Zapia gora, zapia bera, giralde batera. Zapia gora, zapia bera, orain beste aldera. Zapia gora, zapia bera, pauso bat aurrera. Zapia gora, zapia bera, bago asatzera. Zapia, gorde sabelean, irakutsi eskuak, zabaldu begiak. Kaixo, kaixo! Zemouz! Zapila gora eta zapila bera. Ezautzen zute abesti jau? Guk noiz ote dugu aukera, gure zapilakin ere kale ateatzeko eta alkarrekin jolasteko eta. Bueno, ikusten zute, ez dugu platu aldatu, Plato berdina dugu hortxe. Abaraska telebistan gaude berriz. Azkenekoz goatzen zazten noiz onginan. Apirilako 24an, aurran egun ospatu genunian, babitu. Mantendu dugu plato berdina. Berriz ere bagenekiren hau luze jongo zela eta alkartuko ginala eta hementxe gaude berriz. Zemo, egia da, aurreku non ginean ez genula aukera kale ateatzeko oraindik, oan gutxinez, ateagatezke kalea. Zazte, zein edaki zenbat egun daramagun etxian. Norbate badaki, zertik ez zute horri dazten, txatian ila, zenbat egun daramagun hemen. 20, 30, zenbat dia, zenbat egun dia. Oida, txatetik hitz egitea. Oan ateratzeko aukera. Bai, neka, kontutxo bat, ila boslezun kamera gorosio jarri, hola arpeia aba etzaiz ikusten eta. Hola, xe, ekai? Ongi, hola? Hola, xe, asko zobetan. Bueno, esaten nun hori. Herrik asko ekain, eskerrak ordakatenik ekain ere kamara, Esaten nun, ila zergatik ez zuten idazten, ba hoi, zenbat egun daragun etxian, ni egia denaz guatzen, 20, 30, 40, bestakit, norbatik guatze alda noiz esan ziguten, denak etxea.
Aber, idatzi hor. Eta horretaz gain, jakin nahiko nuke baitare, hoi aipatzen izuen, azkeneko zeon ginean ezin denun etxetik atea. Oan, gutxinez uzten digute tartetxo bat badare, jontzazte atxonamona bisitatzea, jontzazte lagunak ikustea, jontzazte osaba izebak lehen guzuk ikustea. Oire bai, idatzi, aber, nola dijoak igun. Eta bueno, hemen, hasi gala Abaraxka telebistan, pentsatu dut gauza bat. Normalian, hola gauzak hasten dira agurrakin, ez? Itzen ditugu hola, ez dakit, bertxotan eta hola agurra, edo omenaldi bat denian, edo agurra, eta nik ere pentsatu dut gaur Abaraxka telebista agurrakin hastia. Bitu ze agur politia dakagun, eta gero itzeingo dugu. Ekain, jarri mesedez agurran bideoa. Bai, oantxe bertan jarriko dut, prestatuko dut, eta hortxe jongo da. Geo, aipatu dugu agur honen inguruan zertxo bai, bai? Bai, nahi duzunean. Mila eskerra Abaraxka, ongi gaude bertxotan, bertxuak edo kantuak, hola bizirauteko. Horregatik bertxoak botako dizu, bizirauteko. Sukaldatzen edo horrek ez du importagu. Importa edo ez importa, importa edo ez importa. Koma salita, borroka ez du nahi. Horregatik bidaltzen dizun bertxua. Ongizateko zuek eta mundu guztia. Proposamen bat badakak, deituko dizuet edo bideoz. Ialik betidanik, ikusiko behar binio, eta lanian nahi. Zorionak Abaraxka! Zorionak zuri egoi! Eskerrik asko egoi! Ze bertari anta eta ze bertxo politiko baritu diguzun egoi. Mila esker! Ikusi altzute, egoi? Gure egoi bertxolaria. Ze irrifar politiakin eta ze plantakin abestu digun, bai? Bueno, egila da, guatzen zazte, aurrekoan ere eskatzen genizuen pixka bat, bueno, guk Abaraxka telebisteko berdugu bazuen laguntza, ez? Ez badiguzute zuek bideoak eta gauzak bidaltzen, guretzako zaila da Abaraxka telebista aurre ateratzea, ez? Orduan, batetik eskerrik asko denari, ez? Bidali dizkiguzute bertso, argazki, audio, gauzangatik, baina bada iruditxo batzuk nahiko nituzkena zuekin partekatu eta idazi iruditzen zaizuen. Orain kale ateratzen hasigan hontan, Marijo eta Naroa, urkabea jondia paseo bat ematen, eta bitu, ze aurkitu duten urkaben, eta, bidali dizkigute argazki batzuk behaiek, eta guk bideotxo txiki bat sortu dugu, eta baitare ikusten dugu, jendia hasi dela erosketak eta egiten, eta erabiltzen ditun eskularruakin eta bitu ze gertatzen den. Ekain, jarri mesedez zaborran bideoa, eta gero pixka bat itzengo dugu horren ingurun baitare, bai? Hortxe dijoa bai. Ez dakit ikusten zuten, ekain ikusten dute ondo? Bai, ikusten nahi dira, bai. Argazki guztiak, bai. Argazki guztiak, zapatak, plastikuk, berri baten puskak, argazki hau edena dira,
Marijo eta Naroak urkaben aurkitu dituzte, eta bidali dizkigute guri pixka bat, bueno, aber kontzientziatzen gean eta aber zaintzen dugun pixka bat, bitu, ez? Pixka bat zaintzen dugun gehiago mendila, pixka bat natura gehiago zaintzen dugun, iruditzen zaigu, eta hauek dira eskularruak baita ere, ez? Junge erosketak itea eta eskularru guztiak bote egiten ditugu, ez? Hemendikan nahi genuen bat gogoratu natura denana dela, denan artin zaindu behar dugula, eta, bueno, ez dela ezerre kostatzen eraman dugun hori gero etxia ekartzia berriz, ez? Bueno, venga, jarraituko dugu, ez aztu, jarraituko dugu aurrean, minio gauza hauek ez ditugu aztu berrez, zaindu behar dugula natura, eta azkenian denak behar dugula aurrean naturak, eta guk eta naturak alkarrekin, bai? Bueno, gaur genuen beste gauza bat goizian, ez dakit, eguraldiak ez digu, egia esan ez digu eguraldiak asko laguntzen, eta nik uste dut denak ere buruan ja kalian gehiago gaudela etxe barruan baino, eta gaur genuen beste proposamen batzuentzako eta zen irratila. Gogoratzen zazte aurrekoan aipatzen genuen, ostiralero irratila erekiko dela, ostiralero irratilan neukiko zutela aukera hitz egiteko. Bai, eta neka, segundu bat, hitz hartuko dizu segundu bat, aurreko gaian arira, esan dutlako Lorenak, beko soruan maskarilla jaso dituztela, behaieke bai. Bai, orduan guki erakutsi dituguan argazkietan tartian, Lorenak eta Zalakain eta iturrezko familia aldetikan, baitare jaso dituztela maskarillak eta bai. Vale, parentesi hori erekin nahi nizun, Lorenak txatetikan idatzi digulako. Eskerrik asko, Lorena, gu ere egia da, iruditzen zaigu pixka bat denan artin zaindu behar dugula, ez? Eta maskarilla horiek eta eskularru horiek etxea eraman zakarrontzinan sartuta botatzia, eta ez dugula zergatik lurrea zer bota behar, baina, bueno, aber den pixka bat kontzientziatzen gean eta zaintzen gean elkar eta nahi dugu, bai? Bueno, aipatzen izuen hori, ostiraletan dakagula berriz aukera, irratila aurran ahotsa izateko, eta gaur genuen, guan dela 24an, apirilak 24an izan genuen aukera, eta gaur genuen aukera bat, irratilan eta hitz egiteko. Eta hori nizuen eguraldiak, eta bai da gure buruan etxetikan ateratzeko aukera don honetan, seguraski burua beste toki bat indugu, eta ezen gu nahi genuen bezala, baina, bueno, bi pertsonak edo bidali dute bertsua, eta beste familia batek ere deitu du, ez? Orduan ekain jarriko ditugu bertsu horiek. Bai, noski, oaintxetan jarriko ditugu. Zer baino bai, ekain bitu, aztu zaita aipatzia, bertsu horiek norbatek ere idatzi nahi bazute, hor dakazute, challengean oinak zian algara, gara, erara, eta plazara, challenge hoize zen, lau oin horiekin ilaze bertso osatzen genuen. Gara, erara, eta plaza. Norbatek hemen idatzi nahi bazute bertsua, gu gustu aski hartuko dugu. Eta ekain, noai jarri mesedez, bai, bertsu horiek. Hoi da, baintxe entzungo dugu bertsua. Kaixo zer moduz aztegu etxean gara, kalera irten nahi bai, ta joan plazara, lagunekin jolastu lehengoko erara, momentu hori bizi, poz ez da algara. Hoxe izan dugu lehenengo bertsua jaso duguna, eta hurrengo bertsuare entzungo dugu, bale neka? Bai, hoi Mireia genuen, aurrekoan bidali zigun Mireiak bideotxo bat baitare bea, eguna nola pasatzen zu, nola jeikitzen zen goizin, gozaltzen zun, gitarra jotzen zun, etxeko lanak, eta gaur ere Mireia parte hartu du, eta ia bigarren bertsua zein bidali digun. A ber. Bai, bigarren bertsua ezin izango dugu entzun, ze arazon bat gertatu omen da, eta bigarren bertsu horren irrekitan gelitu beharko dugu. Bueno, ni kontatuko dizuet, bigarren bertsua bidali du Katxalinek.
Eta izan du da oso politia ze Katxalinek esan du irratian. Bera nik abestuko dut, minio, nera jakina da bertsua, Eta orduan, bueno, hor jakin dugu Fernando izan du dela bertsu idatzi duna, Eskerrik asko Atxari, eskerrik asko Katxalineri, Mireiari, laguntzagatik eta parte hartzeagatik. Mireiak eta, Katxalinek eta Matxinek bertsua WhatsAppiz bidaltzeaz gain deiture indute gaur irratia. Eta Matxinek eskatu du bere abestia, mitologiako abestia nahizula eskatu du Matxinek, eta mitologiako abestia da, Oiartzungo Oiotin abestia. Egia da, abesti joek ikaragarrizko arrakasta du, aurrekoan ere eskatu zuten, ilargik eta aitzeketara eskatu zuten, eta asko gustatzen da. Eta Katxalinek berriz agurtu nahi zituen ingumatarian, eta bere gelakide guztiak agurtu nahi zituen, eta Katxalinek eskatu du baloreakeko abestia. Eta konturatzen da aurrak asko make dutela, ze aurreko astera apirilan ningen unian, aurreko astean ez barkatu, aurreko irratsaioan ere jendik eskatu zuen baloreaken abestioi, bai? Eta Katxalinen abestian esaten zuen, nahi zutela lehenbailen etxeko plazara hurbildu eta han egon, ez? Egia da, Katxalin, ez aurrak, helduak ere gogua dakagu ja udaletxeko plazara joan, han alkartu, alkarrekin lagun artean, eta baina, bueno, oraindikan ez du gain erraxa, eta, bueno, hemen gaude, jarraituko dugu Abaraxka telebistan, eta bueno, pentsatu dugu abestu polit bat entzuko dugu. Suerte pixka bat izan dugu, eta oantxe bertan lortu dugu audioa entzunalizatia, bale? Orduan, oantxe jarriko dugu, badoz? Ondo ekain, eskerrik asko zurire. Ia hortxe dijoa, bertxua. Itxialdia hasi aurretik, ibiltzen ginen erara. Irten nahi dugu haurtxo guztiok, udaletxeko plazara. Urruti gabe etxe zulotik, guztiok irtengo gara. Egun horretan txoko denetan, entzungo da gure algara. Hoixe da, hoixe esaten izuen nola. Eta ikusi zute, atzetikan norbati nola txistu egiten zion, nola laguntzen zion txistuakin, Seguru Fernando zela, txistua egiten. Bueno, esan bezala, eskerrik asko, Mireia, Zalakain familiak beti parte hartzen da, hortxe guri laguntzen, irratira deika, guri bideo behiten, eskerrik asko, Matxin, Katxalin, denari, bai? Ekain esaten izun, banakala besti bat prestatua, oan jarriko bazenu, erralitzake abesti joi entzutiak, bai? Bai, oantxe bertan entzungo dugu, ados? Hortxe dijoa. Entzun eta ikusi. Ilargiri lagunduz ikasi dugu baserria natura dela, eta osasuna. Baserria kultura da, eta euskara. Baserria maitasuna da. Oiarrak ukurrukuka, zezen amarruka, eguzkiak ukuka. Amets politak izaratan gordeta jaikin aizoetik saltoka. Zelaian nabiltzistuka, txirulirulika, belarrak intza dauka. Aiba atzolan batutako letxugak barraskiloak dendituta. Zerua irakurriz bertxotan astronomoa. Naturari tal lurrari bere mimoa. Zaindu sendatu abere minak pupuak. Itxaropena erin zutara tristurak. Maite, maite, maite martika. Bai jakintxu eskuzabal baserritarra. Bai jakintxu eskuzabal baserritarra. Oiarrak kukurrukuka, zezen amarruka, eguzkiak ukuka. Amets politak izaratan gorbeta jaikin aizoetik saltoka. Zelaian nabiltzistuka, txirulirulika, belarra pintza dauka. Aiba atzolan datutako letxugak barraskiloak dendituta. Senda belarrekin osaturiko kenduak. Lurrak emanak, eta ez lurrak kenduak. Zaindu sendatu gure minak pupuak. Itxaropena erein zutara tristurak. Maite, maite, maite martika. Bai jakintxu eskuzabal baserritarra. Bai jakintxu eskuzabal baserritarra. Oiarrak
eguzkia kukuka. Amets politak izara tango detailekin nahi zoetik saltoka. Zelaian agintxitu kantxiruliruli kandelarrak gintza dauka. Aiba atzo landatutako letxugak barraskiloak gaindituta. Aiba atzo landatutako letxugak barraskiloak gaindituta. Aiba atzo landatutako letxugak barraskiloak gaindituta. Hoixe ba, hemen ukendua itzei, koronavirusa ukenduak ez digu sendatuko, beste gauza batzu nino, pixka bat hori, zaindu dezagun natura, dezagun, barazkila baserritarrak, horrexegatik pixka bat abesti hau, gogoratu galako Marijo eta Naroak bidali diguten bideo horrekin, eta, bueno, nahi genuen pixka bat, omenalditxo bat baserritarrai, mendillai, naturai, horrexegatik. Bueno, egoik bidali digu bideo bat, agur bideo bat, baina horretan jende gehiok ere bidali digu bideoak, pixka bat kontatuz nola egon din etxian. Hor ditugu, bidali digu bideo bat Valentinek, bidali digu bideo bat Mikel Taialak, Noak ere bai, eta gukin genuen abaraskatikan deialdi bat, flashmoba bat grabatzeko, gure idea zen maite zaitut abestia hartu, eta maite zaitut abestiakin, abaraskan jasotzen genituen bideo guztiakin flashmoba bat grabatzeko. Ez ditugu bideo asko jaso, baina, bueno, familia hauek eta aurra hauek utzi digute beraien bideo hauek hemen zuekin abaraska telebista hartzeko. Hori zute, Aiala eta Mikel, Valentin eta Noan bideoak, ikusteko. Ekain, jarriko jugu mesedez? Bai, hoixe baietz. Hor zaude, Ekain? Hemen hau, bai, lasai. Ui, ama, hor zaude, Ekain? Elkarrekin hortzadarrak, oso nunean, izpilikoan nire izanak, zunean, izatiak izatu eta kontu hau entzutean, begietara begira, hausen nahi dizutetan. Maite zaitut. Ikusi zute, Valentin. Mikel Taiala ikusi dugu, Ekain? Hoi da, hoixe ikusi dugu, bai. Eta bain ikusiko dugu... Mikel Taiala bitu zerki pasatzen duten, mozorrotuk eta zerki pasatzen duten hauek. Bai, hoi da. Anai arreba hauek altzibarki bidelen duten bideoa. Venga, oan Valentin ikusiko dugu, Ekain? Bai, Valentin ikusiko dugu. Beak bidalitako bideo eta guzti. Ados? Bideoa. Hortxe dijoa bideoa. Oso ondo. Itu Valentin ez duen dantza, ondo behitu, Ikusiko zute Valentin, a ber. Hortxe do mozorratua, galtzerdi eta peluka eta guzti. Hoixe. Eta txakurrakin dantzan, Hoi da. Hortxe txakurrakin dijoa jolasten. Dena dantzatzeko goguakin daude. Oain txakurra, peluka eta rita guzti. Zubakar. Hoi da, festarako girua. Nik uste du festakiloko beharra denak. Txakurrak eta pertsonak eta denak, Hoi da. Eta oain txekusiko du, Noan azkeneko 3. bideo hau. Bai, prestatua dugun 3. bideo. Noa bidalitako bideoa. Hoi da. Hortxe dabil Pino egiten, bueltaka, bere tutuakin, bere koreografia propioakin.
Norak bidali zigun bideo luze bat eta pizka murritu dugu. Nino, dituzte ondo pasatzen du, noak? Hoxe, aprobetxatu du zati hoberena Berak eta... sortu du bere, Hoxe. Bueno, hauei eskerrik asko, eskerrik asko, Valentin, Noa, Ayala, Mikel, zudenari eskerrik asko baitare. Gurekin partekatzeagatik zuen bizipenak eta, zuen dantzak eta mozorruk eta... Bueno, aizute, txibatu diate hor ja jendia badola txatian idazteko gogoz. Bai, 10 pertsona daude hortikan eta bai. Iruditzen zaitekain bialiko dugula asmakizunen bat, ila jendik zer erantzuten du, bai? Hoi da. Bueno, entzun ondo, Entzun ondo. Norrote da, urtean behin bakarrik arropa aldatzen duna. Ondo entzun, Norrote da, urtean behin bakarrik arropa aldatzen duna. Idatzi hor, zeinek aldatzen duen urtean behin bakarra arropa, idatzi txatian eta geho gujongo ga esaten ila asmakizuna asmatu zuten, ez zuten asmatu, ila zeo bururatzen zaizuen, bai? Eta hain konturatzen gaur pixka bat ekain animaliaz ihua pixka bat. Bai, animaliak eta natura, eta... Bai, eta igual ipui polit bat jarriko dugu ekain. Ipuiak izena du nondik nator, eta gero itzengo dugu, gero kontatuko dizuen gauzatxo bat horren inguruan, baino guazen ipui polit bau ikustea, bai? Eta bitartin gogoratu, norrote da, urtean behin bakarrik arropa aldatzen duna. Idatzi hor txatian, zein den. Hoi da. Eta guantxe jarriko dugu, nondik nator bideoa. Hoixe, ipuina hau. Nondik nator. Egun batean, eta ni nondik nator. Eta zu nondik zatoz. Nire amatxok, egundak arrautz, jartzen ditu uretan. Wow! Eta zu? Wow! Eta zu? Wow! Eta zu nondik zatoz? Wow! denbora pasa ahala, txita oilo bihurtu zen. Egun batean, jarri zuen arrautza bat, zaindu zuen eta alde egin zuen. Handik gutxira, wow! alabazan ezpazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila oilategiko plazan. Wow!
Atera dadila Abaraskako telebistan. Bakizute, kontatu nahi gauza bat honen arira. 2014 urtean, ja urte batzu pasadia, pentsa zenbat urte pasadia. Guk Abaraskan jarri genuen inkubadora bat arrautzakin. Eta euki genuen antxe, Abaraskan inkubadora hori, zertekin, behar genulako beti temperatura berdina eukitzia, eta zaintzen genuen, beti egunero joten ginen, temperatura zaintzen genuen, eta hola euki genuen 21 egunez. Eta 21 egunean, gure sorpresarako ze pasa zen, eta txitu jaiozi. Eta izan duzen, ikaragarria, nola bapatian, ikusi genuen guk prozesu guztia zaintzen, eta bapatian nola txituk hasizian arrautzak hausten, eta ateratzen, eta txituko la bustiak, eta neuki genitun, jaiozian txito denak, eta gero bertzuten, karo, berotasuna, nola ama etzakatenan zaintzeko, jarri genien bombilatxo bat, jarri genien harto irina hola pixka jateko, jarri genien ura baitaren, eta gero euki genitunan Abaraskan egun batzuk, eta gero ja pixka bat indartuta koskortu zinean, biali genitun, Oiartzungo baserri batea eraman genitun, ez? Eta egia izan duzen oso prozesu politia, eta guk nola azaindu genitun, eta nola, eta ipuio honekin, ikusi dutenin ipuio gogoratu naz horrekin, eta sortu dugu bideo txiki bat, zuek ikusteko nola ingenun Abaraskan. Ze bideo bat sortu genuen, baina oso luzia da. Ikusi nahi bazute, Abaraskako YouTubeko kanalian handakazute, baina Abaraska telebistarako sortu dugu bideo txiki bat. Ekain, iruditzen zaizu jartzen badugu bideo txiki hori? Bai. Oantxe bertan jarriko dugu, eta Lorenak esaten digu txatetikan, behieke bai, txitaldian intzutela, behieke egintzutela berdina. Orduan behiek ere egin zuten, eta hortxe dijoa Abaraskako bideoa. Eske nik uste dut oso politia da, hola itxeko, ludoteka batin, hor ikusten dira eta entzuten dira baitare, nola edien pioka. Bai. Zure oantxe jaiotzen naizea. Betxa, oantxe jaiotzen. Ai, amaze, ongi. Ze politia egiten, Lagundu, oso ongi. Handu zen ikaragarria ekain, hartu nintzen Abaraskara eta zumatzen un txi goizin zortzila zen eta etzitzaidan enun pen orduan txek jaiotzen nahi zela eta berrepetxe hau ez guetxitu jaiotzen nahi diata. Korrika kamara hartu nun eta lortu jatxo bat grabatzia. Oida. Neretzak hori izan duzen emozionazia hortxe. Bai, politia oso. Gaina hor ikusten dira batzuk ja nola daudenak guzti zateria kanpuan, bestiak ateratzeko esfortzu egiten eta... Hoize. Bateri indarri izan duen lagunduz, etxe hon oso ondo, gero egila da, elbarri tatzun bat, lagundu genitol. Eta hor dozte denak, txita dozteak. Oso politia, Bideoa esaten dizuete ikusi nahi bazute, hortxe dakazute Abaraskako YouTubeko kanalian, luzia da, eta ikusi dezakezute, ez? Bueno, aipatzen nizuen hori, gaur pixka bat nahi gabe ere den animalian ingurun jondela. Txituk, txakurrak, eta zuen badakizute zer den katxagorria eta urtsintxa eta, bai? Ikusitu zuten oizpate mendian, Oiartzunen badozte, katxagorriak eta urtsintxa, eta Ibar gainen ere nik ikusi izan dut, katxagorria eta, babitu, katxalinek esplikatuko digu eta abestuko digu ondo urtsintxan abestila, bai? Ekain, jarri mesedez katxalin urtsintxan abestila abesten dakagun bideo politioi. Hortxe dijoa, katxalinen eta familia guztian bideoa.
Txintxako janean jautera, aldaitzatik kalazara. Zukerra zuna zengoko, diren erosan urrera. Nik ere nahi nuke, izan urtintza bezala. Aindara andrebet, izateko libre. Nik ere nahi nuke, izan urtintza bezala. Aindara andrebet, izateko libre. Urtentxako janean zintzirik, buruzera usanetik. Zukerra zuna zengoko, egiten burgo minik. Nik ere nahi nuke, izan urtintza bezala. Aindara andrebet, izateko libre. Urtentxako andrebet, izateko bezala. Aindara andrebet, izateko libre. Urtentxako janean arruan, zeruan besorekin. Zukerra zuna zengoko, erezakedan egin berdin. Nik ere nahi nuke, izan urtintza bezala. Aindara andrebet, izateko libre. Nik ere nahi nuke, izan urtintza bezala. Aindara andrebet, izateko libre. Ze ona familia! Musikari familia Iturriozko musikari familia ikaragarria da, Eskerrik asko, Fernando, Lorena, Matxin, Katxalin, mila esker. Bueno, eta nola dihu gure asmakizuna? Jendia idazten nahi alda, ekain, esaten du jendik, asmatzea dute. Jendia ikusten badao, bino asmakizuneako ez dakit, ideia gabe gelditu dien edo, momentu ez ditugu erantzunik jaso, jendia pentsatzen nahi da bendikan. Zaila jarri ote dut ba, norrote da, urtean behin bakarrik arropa aldatzen duna, norrote da. Bueno, pentsatu pixkat ez da inzaila, Animaliakin dihu gaurko gaia, bueno, la pista, bota dizuet pista handi bat, bai? Bueno, hoxe, be pixka bat, zu baldak izuekain. Nik ez dut esango, Zuk ez idatzi, hoxe, zuk ez idatzi. Bueno, pixka bat hoi, gaurko Abaraska telebista bukarara iristen nahi gea. Ikusten dugu, bueno, hau luze jondela, baino aukera ja baditugula pixka bat kale ateatzeko, ja burua bestetoki bat indakagula denake, aurra, gurasu, katxona monak, bueno, nik uste dut arnaz pixka bat hartzen nahi gehala, baino nahi genuen berriz ere Abaraska telebista zuentzako ireki eta hemen gaude. Eta, bueno, Abaraskakin jarraitzeko, ekain, nik uste dut Abaraskakin eta animaliakin jarraitzeko jarriko dugula azken abesti bat, pixka bat, eta gero ja bukaeran sartuko ga, beste gaitxo bat landuko dugu eta bukaeran sartuko ga. Bai, ekain, jarri mesedez kantu koloren gure abesti bat. Altxa denak eta benga ipurdiak altxa, aukitatik eta guazen dantza denak. Peruko kodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio guro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Peruko kodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio guro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Baten gainean egingo dugu. Peruko kodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio guro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Orain honetan, makurtu egingo gara.
krokodiloa, aurrera aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio guroioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Eta orain, denok saltoka! Peru krokodiloa, aurrera aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio guroioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Oraingo honetan, begiak itxita! Peru krokodiloa, aurrera aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio guroioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Amaitzeko, denak elkarrekin! Peru krokodiloa, aurrera aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, mokoio guroioa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa. Eta zu bizikletan beste aldera zoa. Eta ni bizikletan beste aldera noa. Hoixe, Peru krokodilun abestia, Kantu koloren gure abestiak, talde honek oso abesti politiak eta baditu bai. Bueno, eta ze, asmakizun bat esan nahi nizuen, baina ikusten dut hau ez zutela asmatzen ez dut bestia botako. Desente zaila jarriko nuan gotik, lehengun nola inerraxa jarri nitu nuan pentsatu dut, bueno, aldatuko dut, nino badirudi oso zaila jarri dutela. Bueno, nahi nizuen pixka bat, aipatu gauzatxo bat. Badakit dena dabiltzkizutela buruan kezka handi bat, eta da, ze pasako den udalekuakin. Udalekuak ingo ditugu, ez ditugu ingo, ze erabaki hartuko du Abaraxkak, apuntatu gea, baino ez dakigu ze pasako den. Guk ere ez dakigu ze pasako den. Gu ere gaude dudan. Egia da, apuntatu zazte pila bat, aur pila bat, guretzako oso pozgarria da, hainbeste pertsona udalekutan apuntatua izana eta horregona izana gurekin, baina ez dakigu udalekuak posibleko dian, ez dakigu inbadak ere zenmotatako udalekuak, ez dakigu zenbat pertsona alkartu gatezken. Egia da, aurten tokatzen zen ikastolan eta gu jaba genuen plangintza dena prestatua, gauza politpila bat prestatuak, baina oantxe gaude ez atze eta ez aurre. Segura eski, oain maiatzian ja laister, erabaki bat hartuko du udalak eta erabaki bat hartuko du, bai, udalak azkenian, eta esango dizuegu, udalekoak ingo dian, ez dian ingo, haiginan ja pentsatzen, aurten ze abesti jakin ingo genuen flashmoba, ze badakizute urtero itxintugu oso flashmoba politiak, ez? Kalakan abesti jakin genuen bat, errezen ituzten sorginak genuen beste bat, zeakin ere bai, jogurina boroban eraso sexistarik ezekin ere egin genuen beste flashmoba bat, iaz baloriakin ingenuen, gaur Katxalinek irratigan eskatu duen baloreak abesti jakin ere ingenuen flashmoba bat, baina ez dakigu ze pasako den. Orduan, bueno, jakin bezain pronto egia da, jarriko gea zuekin harremanetan eta esango dizuegu, bai? Orduan, bueno, genuen azkeneko bideoa bukatzeko gaurko Abaraxka telebista, azkeneko bideoa lotu nahi genuen pixka bat udalekoakin eta oan aipatu ditudan flashmob horiekin. Gauzatxo bat du, ez dakit lehenguan eukizen duten aukera lurkortaren ipuia ikusteko, lurkortak badakizute udal liburutek gilak antolatute ipuia kontatzen ditula, lehengo maiatza 5 kontatu zuen bat, eta oan gogoratu maiatzak 12 dakazutela beste lurkortan ipui bat, bere YouTubeko kanalian kontatzen ditu, eta gero astebete uzten ditu hor, zuek edozi momentutan ikusi ahal izateko. Orduan, gogoratu urrengo 12 dakazutela. Eta bueno, gaurko Abaraxka telebista bukatuko dugu
udalekutako, induguna da, udalekutako azken 3 urtetako flashmobakin bideotxo txiki bat indugu, orduan, hoi jarrita Abaraxka telebista bukatuko dugu, berriz ere 1000 esker denari, 1000 esker parte hartu zuten guztiari, eta ia laizter kalin ikusten gan, eta gutxinezola urrutira musu batzuk bialtzeko aukera badakagun, bai? Bueno, Kain, mesedez jartzen bazu, eta barkatu, ez zute asmatu, inorrek ez zute asmatu zer den asmakizuna. Bueno, nik uste asmakizunantzako tarte pixka gehiago utziko dugula, ze oain barkatuko nazu bino gure prestatutako gidoian parentesi bat irekin nahi dut sorpresa bat iritsi zaigulako bai zuretzat eta bai niretzat sorpresa izan dena, eta Lorenak bidalizkigu bere txitaren argazkiak. Bai, argazkiak erakutsi dizkigu. Eta ia ikusi ditzazkegun argazki horiek, bale? Bai, horra iziazte ikusten, beak bidalitako argazkiak eta bideo bat de bai bidali dugula nola erekin zituzten, eta... ondo. Bai. Hau sorpresa, ze ondo. Eskerrik asko, Lorena. Hoi da, hemen daude, nola erekitzen eta nola esan dituzituzten goxo, eta bueno, argazki honetan bai ikusten dira nola ateriak, bilek. Itu ze sorpresa, nekane? Bai, ze ondo, hau da feedbacka, hau da osona, Abaraxka telebistak hoxe daka, zuzeneko honek hoxe daka, bapatzean olako sorpresa sartzen zaizkigula. Hoi da, eta bain jane, balde mazu, asmakizunan erantzuna esan, norbaitek asmatu ezinean geletu baldin bada. Bueno, nola animaliak nahi ginean, ze animalik botzen du bere jantzila urtian behin, ze animali da? Sugia, sugia. Hoixe, bai? Oidan. Bueno, eta hoixe, bai? Bueno, bai, Kain, nik uste dut jarriko dugu esan bezala azkeneko flashmobako bideotxo hau, da 2017, 2018 eta 2019ko flashmoba puxkakin sortutako flashmoba txikitxo bat, eta bideo txikitxo bat, eta bueno, esan bezala, eskerrik asko denai, eta ia laizter kalin ikusten gan, eta gutxinez urrutira hola musu batzuk, eta hola besarkada batzuk ematen gan, bai, urrutiko besarkada batzuk. Urren arte eta eskerrik asko denai. Ale eskerrik asko horregategatik denai. Hor dakazute bideoa. Eraso sexistarik ez da hau, 2008a. Bizitzan beldurrik ez. Eraso guztien aurrean, ez izildu zalatu mugitu duzu aukera. Ez onartuta deus estatu, ez utzi erantzunik gabe horrelako jarrera. Zure eskuetan dago. Inertiago, hau inazkoa, inazko baloreak abestiak. Batera indartsuago gara. Arazorik baduzuz eta zurekin denok izango gara balorea. Izango gara. Oie dia gure baloreak, baloreak hartu genitu nontzitxo batea, bai? Bueno, beste bat arte, ondo izan denari musu bat. Ale agur denai, eskerrik asko.